No ha fallado ni un solo lanzamiento la Real Sociedad. Más emoción es imposible en este larguísimo encuentro. Segundo bat harrapatzen duten argazkiak daude, eta beti erekotasuna harrapatzen duten argazkiak daude. Logikari eta gravitateari desafioa jotzen dioten uneak. Begira nola egiten duenekan, ez da soilik gizon baten gorputza. Herri batek lorrezina lortzeko duen fedea da. Batua onartzeari uko egin eta airean berridazten duen eskua da. Duela 50 urte egin zuen debuta Luis Miguel Arkonadak Realarekin. Une horretan ezkenekien, baina etzen atezain bat bakarrik debuta egin zuena. Kondaira batek, ikur batek, ikono batek debutatu zuen. Gizon hori gure kapitaina izan zen, eta geldiketa haiek galaraziteko gol huts bat baino gehiago izan ziren. Talde bakan baten izaera eraiki zuten, errepika ezina. Ura langa azpian zegoela sinesten ikasi genuen. Armarri bakar baten aldeko leialtasuna erakutsi zigun. Zer den kolore hauek maitatzea. Arkonadak are zailagoa zen zerbait lortu zuen. Aurren belaunaldi oso batek ez egitea amets golak sartzearekin, gelditziarekin baizik. Denok izan nahi genuen Arkonada. 19 urte gure armarria defendatzen. 19 urte azken gotorlekua izaten. Gure ametsen zaindaria. Izan ere, dena galduta zegoela zirudienean, bertan zegoen ura. Eta atotxak kantu hilezkor bat sortu zuen. No pasa nada, tenemos Arkonada. Bere eskuekin, gureak ere baziren haiekin, 81 eta 82ko ligak altxatu genituen. Kopa eta Superkopa, eta zein gertu egon ginen Europako errege izatetik. 50 urte igaro dira debuta egin zuenetik, baina haren figurak gure oroimenean egan jarraitzen du. Arkonadak ez zuelako bakarrik ate bat defendatu, amets bat defendatu zuen. Ondare bat utzi zigun eta betiereko bihurtu gintuen.